ciclo Ideas de Cine, Cine con Ideas, Cinema Noema, conecta la filosofía con una de las narrativas contemporáneas más poderosas como es la del cine. Vivimos momentos de grandes incertidumbres, importantes desafíos, cambios acelerados y precisamente la filosofía nos permite pensar el futuro analizando los datos del presente y teniendo en cuenta los saberes clásicos y del pasado. Todo surgió a raíz de una idea de Roberto Aramayo del Instituto de Filosofía del CSIC en promover, en organizar una serie de conferencias en torno a las ideas que promueve el cine. Así que nos lanzamos a colaborar, a organizar y a impulsar cada año un ciclo que tiene este objetivo. ¿Por qué el cine? Bueno, pues porque el cine nos modela tanto para mi gusto como la filosofía. El universo cinematográfico cincela nuestros arquetipos culturales y eso lo demuestra que ciertos pensadores o ciertos cineastas vayan variando su cotización con el curso del tiempo, ¿no? Lo mismo más lejos Hitchcock, que presentó en Encima al Día en la 6ª edición Vértigo, el año en que yo nací, que no se llevó ningún premio, pasó sin pena ni gloria y ahora es una de las películas más apreciadas de la historia del cine, ¿no? Ere hitz egin gaut kulturari buruz, kultura zer dan antropologiatik abiatuta, eta saiatuko naiz defendatzen kultura bai etorkizunean eta bai iraganean berdina izango dela, ondo jarraituko dela, batez ere kultura ona oso jende gutxi egiten duelako. Hemen hitz egin duguna izan da, batez ere Donosti mailan gure programazioaren inguruko zenbait ideiak edo zenbait mehatxuak edo akatsak. Eta bestaldetik kultura munduan zenbait paradigma ere aldatu dira kontsumitzeko eta sortzeko mementuan, eta batez ere gazteetan. Ni saiatuko naiz Donostiar hiritar gisa, Donostian dagoen eskaintza kulturalari ikusten dizkiodan argi-ilunak komentatzen, ez? Egia da alde batetik, instituzioen aldetik oso eskaintza aberatsa dagoela kulturalki, baina iruditzen zait eskaintza horrek badituela bere arriskuak ere eta hor sortzen direla joera batzuk oro har hartzailea elementu pasibo xamarra izaten dela halako kultura ekitaldietan eta eventoen kultura edo deitzen zaion horren adibide garbia dela Donostia. Iruditzen zait kultura baloratzen denean askotan zifren arabera baloratzen dela. Evento bat arrakastatsua da jende asko joan bada, ez da arrakastatsua ez bada jende asko joan. Sex Pistolsek eman zuenean kontzertu bat Manchesterren, uste dut 70ko hamarkadan eman zuela, izan zen gaur egungo zifren ikuspegitik frakaso total. Publikoan zauden 40 pertsona. Ze pasa zen? 40 pertsona horien artean zaudela Ian Curtis, gerora Joy Division sortuko zuena, edo The Smithseko kantantea, edo kualitatiboki publikoan zegoen oso jende ona, ez? Zifretan bakarrik tematzen baldin bagara, ari gara beste irizpide asko oso importanteak alde batera uzten. Alde batetik dago ikuskizunen kultura, baina bai egin behar dela lan handia prozesuetan, ikerketan eta nolabait ere esperimentazio horretan, ez? Hau da, sortzaileak babestu prozesuaren hasieratik ze gogora ezagun kulturarik ez dagoela sortzailerik gabe. 30-40 urte bitarte dauzkaten artistak zenbat daude orain unibertsitatean ere irtenbide bezala klaseak ematen, ze artista bezala ez dakite lana edo nola sustengatuko diren, ez? Hori zinemara ere trasladatua beste hainbeste da. Urteak pasatzen dituzu produkzio bat aurrera ateratzeko eta hortik bizi izango zeran, ez dakizu. Gero egin beharko dituzu anuntzioak komertzialak edo komunikazio instituzional bat, eta orduan kultura per se prekarioa da. Kultura sustengarria egitea agian gehiegi exigetzea da, ez? Unibertsitate publiko batek eduki behar du sortzen den hori gizarteratzeko bete behar bat. Orduan sartzen da kultura eta tradizionalki unibertsitateak ulertu izan dira kulturagile edo kulturaren munduko agente batzuk bezala. Baina gaur egungo munduan hori zalantzan dago eta egia esan ez dakigu oso ongi zein den unibertsitatearen zeregina kulturaren arloan. Sortu behar dugu, programatu behar dugu, edo diziplinen eta jakintzen arteko zubilana egin beharko genuke. Horixe da erronka, horixe da gure zalantza.